Bat bi. Portatileko mikroan grabatzen, bat bi, entzuten azu. Egunerokotasunean aspertzeko beldurren gandik egitearen aurkako mezu bat da hau. Kezki sentitzen geanean kanporatzeko behar horren garrasi bat, entzuten hauenak ez zaude bakarrik, goruntz behitu eta erabili zure indarra. Zu zeneken gure artean zer dagoen, ze batzuk zeneken gure bizitza nolakoa den, eta zu zeneken torriko nintzala guantzaken, ze batzuk zeneken iragana aztu dugula. Pistola bat banu, klik-klak, bom. Ez zunin deus ere zulertzen gutxio pentsatu lagun, ta hon mendira kaletartin txantxu prankoz dela. Ez dane kulpa ez bazulertzen euskera, zer san den san ez denak, denetik esanaz beti ezik esan dena. Zer san den san ez denak, denetik esanaz beti ezik esan dena, zeba. Zu zeneken gure artean zer dagoen, ze batzuk zeneken gure bizitza nolakoa den, eta zuk zeneken torriko nintzala guantzaken, ze batzuk zeneken iragana aztu dugula. Berriz ere esnatu gehan antzako abestitxo bat. Funk, kusikusi, kuskus, Julian, zuten bezala, metxegea berriz. Inoiz ez gara jugu baina bueno, beste abesti bat berriz. Bazenekin, ingo genula berrize. Gure bizitza nolakoa den, eta zu zeneken torriko nintzala guantzaken, ze batzuk zeneken iragana aztu dugula. Pistola bat banu, klik-klak, bom. Ez zunin deus ere zulertzen gutxio pentsatu lagun, ta hon mendira kaletartin txantxu prankoz dela. Ez dane kulpa ez bazulertzen euskera, zer san den san ez denak, denetik esanaz beti ezik esan dena.